Kaixo, Erika Martinez naiz eta Goienerren lan egiten dut beste eredu energetiko bat lortzeko. Eta ildo honen alde egiteko aldaketa txikiak proposatuko dizkizuet. Lehenengoa, energia horrestea beti dago gai honen inguruan zerbait hobetzeko. Eta honekin lotuta, kontratatutako tarifak eta potentziak berrikusi egokitzapenak egiteko. Bigarrena, mugikortasun jasangarria eta bertako kontsumoa sustatu aztarna ekologikoa murrizteko. Eta hirugarrena, albaduzue autokontsumoko instalakuntzak martxan jarri eta zuen energia ekoiztiko duzue. Hau guztia eta askoz gehiago egiteko 2012 urtean Goiener jaio zen. Irabazi asmorik gabeko talde kooperatibo bat gara eta 100% berriztagarria den energia merkaturatzen eta ekoizten dugu modu parte hartzaile eta demokratiko batean. Bertako ekonomia eta sareak landuz.